Kaixo, ongi etorria, progresio geometrikoen gai orokorra nola lortzen den ikusiko dugu. Eta hortarako formula hau erabiliko dugu. Gai orokorra berdin, lehenengo gaia bider R arrazoia dela ber eneken bat. Orduan, arrazoia baldin badugu eta lehenengo gaia baldin badugu, orduan atera dezakegu gai orokorra. Ta zer da arrazoia? Gai batetik bestera pasatzeko zenbaki finkoarekin bidertzen dugu. Hemen ikusiko dugu progresio geometrikoaren edo ez. 4, 8, 16, 32. Zer egin behar du hemendik onera? Bider bi. Eta hemendik onera? Bider bi. Bider bi. Orduan, arrazoia badakigu zen den bider bi. R, berdin, bi. Eta lehenengo gaia, 4. Orduan, bi horiek jakin dezakegu zein den gai orokorra. Zerbaitegatik guk ez badakigu zein den arrazoia, egiten dena da zatiketa bat. Hartu bigarrena eta zati lehenengoa. 8 zati 4, 2. Hori da arrazoia. Orduan, ordezkatuko dugu. Gai orokorra berdin. Lehenengo gaia 4. Bider. Errezen bada 2. Eta eneke bat. Orain, 4 zer da? 4 da 2 berbi. Bider, 2. Eneke bat, hori nola jarriko genuke? Badakizu, biderketan, berretzaileak batu egiten direla. Orduan, hori izango litzake eneke bat gehi 2. Zen bada orduan? Ene gehi bat. Guazen ikustera onden dugun. Hartuko dugu 3. gaia. 3. gaia izango litzake 3 gehi bat 4, orduan da 2 bider 2 bider 2 bider 2. 2, 4, 8, 16. 16. Ondo egin gara. Hemen. Badakigu zein den arrazoia eta zein den lehenengo gaia? Lehenengo gaia bai ez da bat. Eta arrazoia behar bada ez gaur aklaratzen. Orduan zer egiten dugu zatitu, bigarren gaia zati lehenengoa. 10 bat, zati bat, zati bat ez da egiten. Ja, badakigu 10 dela. Orduan, arrazoia badakigu 10 bat. Eta lehenengo gaia bat bali bada, atazakegu gai orokorra. Gai orokorra berdin. Lehenengo gaia bat, eta bat ez dugu jarriko. Bider R, hoi bai, 10 bat, ber, eneke bat. Eta bukatu da. Hau izango litzateke, gai orokorra. Honek badirudik zailagoa izan bat duela, ezta? Plus, minus, plus, minus, plus. Orduan, minus bat dago tartean. Arrazoia atako dugu. Zer egiten da? Bigarren gaia, zati lehenengo gaia. Orduan jarriko dut hemen, minus 3 8 zati 3 16. Horda da, minus 3 bider 16, zati 3 bider 8. Ikusi duzun bezala ez ditu biderketak egin. Horregatik da, kentzeko. Eta 16 zati 8, 2. Orduan, minusakin da, minus 2. Badakigu, arrazoia dela, minus 2. Arrazoia da, minus 2. Lehenengo gaia da, 3 16. Horran, hemendik gaia aterako dugu. Gai orokorra, berdin. Lehenengo gaia, 3 16. Bider. Arrazoia, minus 2. Eta goian, eneken bat. Berdin. Hau, pixkat txukundu beharko dugu, ezta? 16 hau gora pasa beharko dugu. Orduan, zer da? 2, bider 2, bider 2, bider 2. Biber 4 deskomposatuta. Orduan da, 3 bider, biber minus 4, minus biber, eneke bat. Biderketan zer egiten da? Berretzaileak batu. Orduan, dugu eneken bat. Eta dugu ken 4, zenbat ditugu? Ke 5. Horra izango genuke. Berdin, 3 bider, minus 2, n ke 5.
ikusi beharko dugu ondo egin dugun edo ez. Hartezagun hirugarren gaia, atea bazaigu plus. Orduan, 3 ken 5 minus 2. Orduan da, 3 bider minus 2 ber minus 2. Zer badau, minus hau plus bihurtuko dugu, eta jetxingo dugu. 3 eta hemen minus 2 ber 2. Minus 2 ber 2 zen bada, minus 2 bider minus 2, lau. Orduan hori da, 3 laurden. Atazegu? Bai, atazegu. Orduan, ondo egin dugu, ondo kalkulatu dugu gai orokorra. Eta ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?